Genero berdintasuna sustatzeko ziklo honetan, bigarrengo mailan, emakumeen jendarte mailako parte hartzea dagokion moduluan, lehendabiziko unitate hau azaltzeko honako baliabide digitala hau sortu zen kasu honetan, PowerPoint bidezko aurkezpen bat, non partaidetza soziala eta generoa gaia landuko litzatekeen. Horretarako, 23 diapositiba sortu ziren, batez ere, partaidetza soziala eta parte hartzea zer den azaltzen zutenak, eta gero genero ikuspuntutik ere, bai ze garantzia duen guzti honek, ze oztopo eman diran, hau lantzerako garaian, nondik datorren, ze estrategia hartu diren, eta oinarrizko eduki guzti horiek ikusi ahal izateko, olatu ezberdinetan nola landu den genero partaidetza eta gaur egungo laugarren olatu honetan ere nola egiten den lanketa guzti hau. Azken finean, baliabide hau sortu da, aipaturiko eduki guzti horiek azaltzeko. Baliabide hau Teamsen txintxilikatua izan da, ikasleentzako eskuragarri egoteko.